Jende asko aldetu, zein da perfume honena? Realidade da, bakoitzen arabera, asko aldatzela eta egoera guztietan perfume beak ez dizula, balio. Orduan, askotan, bat baino gehiago ukitzi, ez da hain rarue. Batzuk okasioetako besteik ez, bakoitze bera modura planteatzeu. Nik, neuk ez dut ukitzen etxin praktikamente, porque azkenien dendakukin nazte ditut, eta dendako probadoreta ditiretzet. Baina azken aldien bi hauek desente ibitzen ditut. Adabik ere bai, porque oin jotak egibi. Baina bi hauek oso ondo konpaginatzeie, Adolfo Dominguezen adi, eta naiz de Adolfo Dominguezek suabetxo xamarran famiuki, hauek tamainan daude, estilo suabegiek ere, eta aktuala di gaur egungo estilokuek. Zeratik gustatzen eskit? Lima tonka, da freskuo, egun beruetako, honek bisillo gotin editen egunetan, eta indarberritze bat emateu, da grazileuke. Ez da tipiko freskito korriente horitakoa. Eta ambar negro, da gozuo, baina ez da maderas estiloa intenso gile. Pixke gehiago mandare, ez tezu zentzazioik pasaitzeana, eta ez dakit, astentzore batea jun lehikezu honekin. Zuzu pentsatzu, batekin nahiku dala, honena topa berdala, o egoera desberdinetako, ibiltzezu bat eta beste bat bestetako, komentau, eta itzengo dugu.